Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur, azido karboksilikoi buruzko ariketa bat ikusiko dugu. Kasu honetan, izena dauzkagu eta formulatu izango beharko ditugu konposatu hauek. Lehen eta behin, azido eta ohikoa daukagu. Azido eta ohiko duenez, karboksilo taldea daukagula dakigu. Eta, aurrizkea daukagunez, bi karbono behar ditugu, kate nagusian. Lotura guztiak simpleak izango dira, orduan hau, lotura simple bat. Eta orain, ipini dugu karboksilo taldea, nahi dugun karbonoa, ni hemen ipiniko dugut. Eta orain, hidrogenoak ipintzen ditugu. Hurrengo kasu honetan, ere, azido bat daukagu, ohiko, baina kasu honetan, gauza bat, dauzka. Pent aurrizkia, 5 karbono dituela kate nagusia, esanten dugu orduan, 5 karbono ipintzen dugu, 1, 2, 3, 4, 5. Eta orain, daukagu, lotura bikoitz bat 4. karbonoan. Lehenengo eta behin ipineko dugu, zein den gure lehenengo karbonoa. Orduan ni, talde karboksilikoa hemen ipineko dut. Orduan, hau izango da nire lehenengo karbonoa. Orduan, 4. karbonoan lotura bikoitz bat ipini behar dut, 1, 2, 3, 4, eta 3. karbonoan metil bat ipini behar dut. 1, 2, 3, hemen metil bat. Eta orain, loturak ipintzen ditut, eta hidrogenoz betetzen dut. Hemen 2, hemen bakarrik bat, hemen bakarrik bat, eta hemen 2. Hurrengo kasu honetan, daukagu azido ere, baina kasu honetan 2 karboksilo taldea dauzkagu. Eta gainera, erradikal bezala daukagu karboksi taldea. Orduan, lehenengo eta behin, gure kate nagusia, hexano bat da. Orduan, 6 karbono ipintzen ditugu. 1, 2, 3, 4, 5, eta 6. Gure karboksilo taldeak ipintzen ditugu 2 muturretan, zeren eta 2 karboksilo talde dauzkagu. Eta orain, 3. karbonoan, erradikal bezala beste karboksilo talde bat ipini behar dugu. Orduan, 3. karbonoa izan alda, hau, ala hau, berdin da, hemendik hasten bagara hau izango da, eta hemendik hasten bagara hau izango da. Ni ipiniko dut, hau dela nire 3. karbonoa. Hau, lehenengoa delako. Orduan, hemen, erradikal bezala karboksilo taldea ipintzeko ezin dugu egin horrela lotura bikoitza oxigenoarekin eta hidroksidoarekin, zeren eta ja, hemen beste karbono honi lotzen badugu, ja daukagu lau lotura eta ezin izango luke hau egin. Orduan, zer egiten da, kasu honetan? Erradikal bezala ipini behar dugunean, karbono honek beste karbono bati lotuta dago eta karbono honek izango du karboksilo taldea. Horrela, hau, lau lotura dako maksimo eta ez dugu ezer txartu egiten. Orain, hidrogenoz betetzen dut. Eta listo. Eta azkenik, beste azido bat daukagu, hemen kasu honetan bakarrik azido bat daukagu, gure kate nagusia heptano bat izango da, orduan 7 karbono ditu, ipintzen ditugu 7 karbono, 1, 2, 3, 4, 5, 6 eta 7. Eta nire lehenengo karbonoa hau izango da, adibidez. Orduan, hemen ipiniko dut nire karboksilo taldea. Orain, 2. eta 6. karbonoan, oxo erradikalak dauzkagu. Oxo zein ziren zetonak, baina kate nagusia, talde funtzional nagusiak ez denean. Hau da, zetona erradikal bezala. Orduan, 2. eta 6. karbonoan. Hau da, nire 2. karbonoa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, eta hau nire 6. karbonoa. Orduan, 2. eta 6. oxo erradikalak. Eta, 4. karbonoan, hidroksi erradikala ipini behar dut. 1, 2, 3, 4, 4. karbonoa da, orduan hemen hidroksi taldea ipiniko dut. Eta orain, beste loturak ipintzen ditut, eta hidrogenoz betetzen dut. Hemen ja lotura ditu, hemen ere, hemen beste 2 hidrogeno behar ditu, hemen bakarrik bat, hemen 2, hemen ja lotura dauzka, eta han 3. Hau izan da dena, eskerrik asko ikusteagatik eta gogoratu, sare sozialetan eta webgunean jarraitu jakindun.